Zaharretik edaten dut. Ur berria edaten. Hitz bizia aditzen. Beti berri den hitza, betiko hizkuntza zaharretik. Laboa katedraren helburuen artean dago, helburuetako bat da Laboaren garaia eta harekin lanean aritu zirenen lanak aztertzea. Eta horien lan horretan, lehen ere egin izan ditugu jardunaldiak eta erakusketa batzuk, eta gaur, Laboarekin batera lanean aritu zen Joxean Artzeren lana nolabait, homenajeatzera edo omenalditxo bat egitera etorri gara, eta horretaz aparte, guk jardunaldi batzuk ere eskainiko ditugu hemen eta Tabakaleran, Laboaren garaia ez dok Amairuren garaia pixka bat aztertzeko gaur egungo ikertzaile oso gazte batzuen eskutik, eta nolabait, oso ondo datorkigu hemen, Artzeren poema ere, iturri zaharrak eta berriak nolabait lotu nahi ditugu, eta, hor, dinamika bat sortu, gure ahaldun ahalegintxoa edo ahaldun ekarpena eginez. Plazer handia da benetan Joxean Artzeren unibertso honetan parte hartzea, eta eskerrak eman nahi dizkizuet hemen zaudeten guztioi, zuek gabe erakusketa hau egitea ezinezkoa izango zela. Eta batez ere noski Joxean Artzeri eta Mikel Laboari. Erakusketa hau Joxean Artzeri eskaintzen bazaio ere, Mikel Laboak bertan papel garrantzitsu bat betetzen du. Bera izan baitzen Artzeren sormenaren lehen etapan laguntzaile paregabea. Hiri honek Artzeri zor zion erakusketa da hau. Euskal literaturaren sortzaileetako bati omenaldia egiten diogu San Telmo Museoan. Guretzako ohore bat da honelako lan sortzaile eta dinamikoa gure hiriko museoan izatea. Joxean Artze, Gerra Zibila ofizialki bukatu zenetik 5 egunara jaiotako bake gizona. Artxut eta Artzabal izengoitiekin ere ari izana. Izen orde aproposak, ezbairik gabe. Beti zut, iraun baino zabal agertu izan baita. Zut bere pentsaerari, bere enbor filosofiko eta estetikoei eusteko. Zabal beste edonorenak aintzat hartzeko. Darabilen hizkera, sormenari ematen dion janzkera, azala eta mamia biak batera. Joxean Artze bat eta bera. Ikimidiklik ikus-entzuneko sormen lana da. Irudiak eta soinuak nahasten dituen lana. Artzeren unibertso poetikoan eta soinudunean barneratzen gaituen bidaia. Eta bidaia hau denboran zehar irauteko aukera ematen digu erakusketa honek. Gure euskal kultura goraipatzea eta berreskuratzea garrantzitsua da. Eta horretarako San Telmo Museoa leku paregabea da. Hemendik, hiritar guztiak animatu nahi ditut lan paregabe hau ikustera etortzera. Sarrera doakoa da eta otsailera arte guztiontzat zabalik egongo da hemen Donostian. Besterik ez, eskerrik asko.